beste garaipen bat, zure mutilek hemen etxean, eta diferentzi askoko markagailua aurkitu dugu partidu amaieran, nola ikusi duzu taldea? Oso ondo, hirugarren garaipena jarraian da, momentu honen gaude, defensan oso fuerte gaude, eta erason pixkanaka funtzionatzen nahi geha, saiatu geha gauza batzuk aldatzen, eta nik uste eragina izaten nahi diela, eta emaitzetan nabaritza. Gaurko partidua zan aurkari berezi baten aurka, lehen urten berain atzetik elitu ginen, eta bera jagatik ez genuen igoera lortu, eta nik uste arantza txiki bat geneukala zarautzeko taldeakin, gaina entrenatzea oso ezaguna da, eta jokalarik oso ezaguna dira, eta nik uste beti horrek lagundu diteula estentzia hobeto entrenatu eta partida hobeto prestatzeko. Eta arantzak enduta? Bai, noski. Azkenen partido bat ondo prestatzezunen, galtzezunen mina handia iteu, eta irabaztezunen aldiz, matizu konfiantza lan hona iten aizeala, eta horrek etekina dauzkala. Horregatik gaude pozik, eta nik uste honek emango igula morala hurrengo partidu begira. Egia esan hasiera oso gora beratxua izan genuen, nik uste hasieratetik agian espektatiba handiagik markatu genitula, eta handia gelditu zitzaigula, eta horrek sortutako presioak ez zigula uzten gure jokoa. Momentu honetan eskatu geha, ja maila mantentzea, nahiz eta inda ez egon, momentu honetan erdibiden gaude, igual igoera pixka gertuko ikuste dugu jetxiera baino behar duena da guk gelitzean 15 partidutik, ia denak irabazi, denak ez esatagatik, eta bestek kaleitea. Orduan gora begiratzea ez dakitzen bateaino dan errealista izatea, 8. postun, egon beharren, 5. jartze bagea, asko zobe, baina nik uste partiduz partidu jumar dula, momentu enten edo zein irabazteko gai geha, baina gehiagi itxutu gabe. Hurrengo partidua, bigarren asteburua jarraian, etxen izango duzue, nola ikusten duzu? Gaur bezala jolastuta, nik uste ondo, gaur lesio txiki batzuk izan ditu amaieran, eta espero dugu astentzea rekuperatzea, hurrengo asten berriro ere pentsatze jokalari gehienak jolasteko prestengo diala, eta talde osoa onda, nik uste indartxu eta sendo jolasteko gai gehala. Erraza baino, ez dakit, lehengo urteko esperientziak eta geho indarra emate du noitakoa. Lehengo urten talde hau izan zan, igoeratik, gu 3. klasifikatu ginen da behaie 2. Orduan, biak galdu genitun behaie kontra, eta gogo pixkatekin gento zen da, olako emaitzek ikusita ondo, guztua. Ia partido osoan zehar joan zarete buruan, baina gehien bat amaieran nabaritu da puntuetan alde hori, ez? Bai, gutxinaka. Gaur gehien bat arbitron jarduna de garrantzitsua izan da, bai alde batentzako zein bestentzako, baino. Nik uste Zarauztarrak gehiago, kaltetu ez, pixka partidotik atea dia behaiek, eta gutxinaka, azkenen markagailu handi xamarra baino. Ez du horrek erakusten de, diferentzia handik izan degunik. Eta momentu honetan, sailkapen nagusiari dagokionez, oraindik ez duzu seguru jakingo, asteburuko amaitzak ikusi arte, baina gutxi gora bera nonzabiltzate? Ez dakit gutxo zenbagarrengoa zen esaktuki, baina, ja gora behidatzen. Urte osoan atzetik eta, lehen urteko temporada eharra eta gero aurten, ekaiskar xamarrasi ginen. Eta guain poliki-poliki, 3 garaipen jarraian, sensazioa behintzak goraka goazela. Bestela 6. edo gutxo gora bera. Hurrengo asteburuan berriz etxean jokatuko duzue, beste garaipen balortzeko asmorekin, ez? Ala espero, ala nahi. Lehenengo ja 2. buelta aztegea, eta temporadan ez dakit, nire pertsonalki nahi mina hundina eman ziten partidua, han Bilbon galdu genuen 4 puntugatik, arbitroekin bronkaka, beraiekin de bronkaka, eta gogoakin datorren asteako de.